Kaixo, Iñaki Tellería naiz, eta 2005 urte inguru hortatik, teknikan, bai IKT-ekin, bai gaitasun digitalekin, eta bueno, lanean aritzen naizena, aritutakoa, eta espero deu, arituko naizena. Gaurko aurkezpen txiki honetan, azaldu nahi nizueke, pixate, lanbideziketan, Euskadiko lanbideziketan, nola ari garen gaur egun lantzen gaitasun digitalak. Ondo ulertzeko zertan ari garen, nik uste importantea dela jakitea nondik gatozen. Eta ez dela egun bateko kontu bat, aste bateko kontu bat, hilabete bateko kontu bat. Gaitasun digitalen lanketa lanbideziketan, aspaldiko lanildo garrantzitsu bada, eta ba, horre 2010 urtea inguru hortan, ba, nolabait teknikan lanean ari garen hainbat dinamizatzaiek, gure gain hartzen dugun arduretako bat, ez? Garai hartan, 2010 urtean, berritzegune nagusiko hainbat kidekin batera, heldutasun eredu digitala, edo IKT heldutasun eredua diseinatzen hasten da hezkuntza saila, eta bertan lanbideziketaren ikuspegia, ikuspuntua, ba, teknikako kideok jartzen dugu, ez? Teknikako kideok dio danean da, ba, teknikarekin batera dinamizatzaileak, baina baita ere ikastetxetako ba, bestelako kolaboratzaile batzuek. Zentzu hortan, ereduarek 5 esparru barne biltzen zituen, irakaskuntza prozesuak, prozesu administratiboak, informazio eta komunikazio prozesuak, eta gero, publikatu zenean, eredu hortatik kanpo gelditu ziren beste bi esparru. Batetik azpiegiturak eta bestetik irakaslegoaren gaitasun digitalak. Garai hartan, eredua publikatzen denean, lanbideziketako sailburuordetzak ez du erabakirik hartzen eta printzipioz heldutasun eredu hortatik kanpo uzten ditu lanbideziketako ikastetxeak. Hau da, ez dago inolako derrigortasunik lanbideziketako ikastetxeak marko honen kontra edo marko honekiko ba, bereien autoebaluazioa egin dezaten, ebaluazioa eta pixkaten mailakatze hori egin dadin. Egin genuen lana handia zen, eta iruditzen zitzaigun ba, bertan bera edo nolabait inolako baliorik eman gabe bere horretan uztea ez zela ideiarik egokiena, ez? Eta hori kontutan hartuta, ba, egindako lan guzti hori hartu, batez ere irakaslegoaren gaitasun digitalen ingurukoa, eta ba, nolabait existitzen ziren bestelako marko batzuekin batera, kasu honetan ba, UNESCO-ren Digital Literacy in Education eta bestelako esparru batzuekin batera, marko batzuekin batera markatu. Ba, azten gara nolabait irudikatzen zen izango litzaken gure lanbideziketako sistemako irakasle horren gaitasun digitalen markoa edo zen izango litzaken ba, bere gaitasun digitalen eredu horri. Hortan ari ginela eta bueno, ba, aurrera pauso desberdinak eman genituela, bai Extremadurako modeloak kruzatuta, INTEFek ere publikatutako hainbat eredu, bueno, ba, DITCOMP izeneko markoa jaiotzen da, honezkeo segurenik horren berri izango zenuten, 2013 urtearen inguru hortan da, ekaina aldera. Eta bueno, iruditzen zaigu, ba, marko hori baliogarria zaigula, ba, nolabait guri ere aurretik egindako lan hori ba, jarraitu ahal izateko. DITCOMP marko hau da, Europear Komisioak ba, hiritarraren marko digital bezala edo gaitasun digitalen marko bezala publikatzen duena, eta bere garaian, 2013ko buelta hortan egiten duguna osunarketa zera da. Ikaslea hiritar bezala ulertzen dugula, gure ikastetxera iristen den hiritarra bezala, eta gure ikastetxean dagoen bitartean, ba, garapen bat izan behar duela, eta baita ere garapen bat izan behar duela bere gaitasun digitaletan. Eta orduan, hiritar hori ikasle hori hiritar bezala ulertuta, ba, gaitasun horiek garatzen lagundu behar diogula. Orduan, DITCOMP marko hori nolabait adoptatu egiten dugu, gu baino teorizatzaile hobeek egindako lan bada, eta bueno, ba, marko horren bueltan, 2015ean, ba, Eusko Jaurlaritzak martxan daukan bestelako proiektu batekin, IKANOS-ekin topo egiten dugu. Ez? IKANOS honek egiten duena da DITCOMP marko hori hartu, eta autoebaluazio tresna bat garatzen du, hiritarrei begira. Irekia dago, edozein hiritar autobalatu daiteke tresna horren konta, eta jakin DITCOMPek markatzen dituen 21 kompetentzia 5 arlo hoietan, zer nolako gaitasunak, gaitasun maila dituen.
Horrekin batera, Bruselara ere salto bat egiten dugu teknikatik, aste oso bat burutzen dugu nahiko mintegi interesgarri batetan, Future Classroom Scenarios izeneko proiektu edo prestakuntza saio batzuetan, eta hortik ba, proposatzen dugu nolabait lanbidezik eta Euskadiko lanbideziketan ere honelako proiektu bat martxan jartzea. Zertan oinarritzen zen proiektura, ba, ikateak ikasgelara eramate utxean. Alegia, etzan geratzen soilik digitalizazio aro hontan, ez, ba, gaitze prozesu horretan, ez irakasle, ez ikasle gaituak sortzera edo garatzera, baizik eta gaitasun horiek benetan erabiltzera, desplegatzera eta irakasleen kasuan ba, ikasgelan erabiltzera. Ez. Interesgarri iruditzen zaigun, ze ordurako, pixka eta ausnarketa eginda geneukan, ulertuz, neurri batean orain arte edo ordura arte burututako esfortzu guztiak, nolabait estrategia guztia, gure ikate sustatzaileak prestatzeana, sentsibilizatzeana, gero irakasleak sentsibilizatzeana, bueno, ba, fruitu eskasak eman zituela ordurako, batez ere gaitasun horiek ikasgelan aplikatzerako garaian. Ez? Orduan, proiektu honek ere aukera ematen digu zuzenean jarduerak edo nolabait praktika digitalak ikasgelan garatzera. Hortik, lanean ari ginela, ba, pixkat lanbideziketan Euskadin azkeneko urte hauetan, ematen ari den iraultza horrekin nolabait lerrokatzen gara guztiz. Ez? Eta zi proiektua zari naiz, ba, nolabait aldaketa metodologiko sakona suposatzen duen proiektu hortaz. Ez? Eta bere bertan, nolabait guztiz lerrokatua ikusten dugu, ba, gaitasun digitalen lantzea eta gaitasun digitalen garatzea. Horrekin batera, eta pixkate ikanoseko urtea haietatik, ba, geneukan lanbideziketako ikaslearen meta profil bat definituta, ba, bere garaian 4.100 ikasle ingururi ere egin baitkenien ikanoseko autoebaluazio famatura. Ez? Orduan, bagenuzkan datua, bagenukan kontestu bat, bagen eramatzen ja urte dexente gaitasun digitalekin lanean, eta nolait ezagutza hori guztia, eta zi proiektuaren meseetan jartzen dugu, ez? Aldaketa metodologikoaren meseetan jartzen dugu. Baina ez da hori hartzen dugun erabaki bakarra, edo bueno, kontestu horretan bestelako erabaki batzuk ere hartzen ditugu. Ez? Ordura arte ikastetxetan existitzen zen ikate dinamizatzailea deituriko figura hori, non bazegoen pertsona bat, arduratzen zena, ba, pixkat, digitalarekin edo ikateekin zer ikusia duen guztiaz. Eta guztiaz dio denean da guztiaz. Ba, Moodle plataforma gestionatu, erabiltzaileen altak, bajak, inkluso arazo teknikoak, sare administrariekin batera kudeatuko lituzken arazoi guztiak. Benetan, perfil horren jaiotzan, helburua zen, ikateak ikasgelan aplikatzea, baina benetan gero egunerokotasunan ikusten genuen hori etzela horrela, etzala horrela ematen. Eta azkenean eguneroko ataza txiki horiek, ataza teknikoak zirenak, denbora jaten zutela, eta ez ziotela uzten ikate sustatzaile horri, ikateak benetan sustatzen, ikateak benetan eraginkor batetan ikasgelan txertatzen. Hortik, erabaki potolo bat hartzen dugu, eta pixkat, eta zi martxan daukaten ikastetxe horietan, sortzen dugu beste figura bat, pedagogo digitalarena, ikate dinamizatzailearekin batera. Hau da, ez dugu bat deusestatzen da beste bat sortzen, baizik eta bi perfil desberdin sortzen ditugu. Ikate sustatzailearena mantentzen dugu ulertuz, ba, ikastetxetan oraindik badagoela behar tekniko bat, bai erabiltzaileen kudeaketarako, webgunea dala, Twitterra dala, eta bar, oraindik ez ditugu ba, community manager bezalako figurak, eta bar, orduan, perfil hori existitu beharra dago, eta hortxe mantentzen dugu. Baina, sortzen dugu pedago digitala, ez? Eta bere helburua izango litzake, eta zi erronka horietan, beti ere ikuspegi digitala txertatzen laguntzea, proposatzea, jarduerak maiganean jartzea. Horrekin batera zer? Horrekin batera, ba, nolabait gaitasun digitalen, ebaluaziorako ba, errubrikak edo tresnak ere behar ditugula ulertu genuen. Nolabait, ba, bestelako esparru batzuk lantzen ziren bezala, ba, esparru pertsonal hortan autonomia, implikazioa, ekimen sortzailea, komunikazioa lantzen zan bezala eta ahozko komunikazio idatziaz
areginan bezala, elkarlanerako esparru hoietan, ez? Ba, talde lana nolabait ere validatzeko, ebalatzeko tresna genituen bezala, gaitasun digitalak lantzeko edo, bueno, lantzeko ez, barkatu, ebalatzeko ere tresnak behar genituen, ez? Ze gertatzen da, DigiCom marko horretan oinarritzen garen momentutik, 21 kompetentzia digitaletaz ari garela, 5 esparrutan, eta nolabait rubrika asko ateratzen dira. Ba, maila desberdinetan kokatzen baldin baditugu, xerratzen baldin baditugu, irakasleei eskura ematen diegun tresna, oso tresna erabiltzeko zaila izango litzake, ez? Eta ikusten genuen, betzala eraginkorra izango, eta atzera ingo ziola irakasle horri, gaitasun digitalak ebaluatzea edo nolabait rubrikan bitartez ba, identifikatu ahal izatea. Zer egin genuen? Ba, imperfekziora jo. Ulertuz, gaitasun digitalen ebaluazioa presente egoteak Jesukriston garrantzia baduela, eta gaur egun garrantzi hori badauka, ikastetxetan dauden SET izeneko plataforma baitan, ez? Skills Evolution Tool tresna horretan baditugu ja errubrika batzuk defektu sortuak. Eta horien artean errubrika gaitasun digitalak ebaluatzeko. Orduan egiten duguna da 21 kompetentzia horietan errubrikak sortu beharrean 5 arlotako errubrikak sortu. Errubrika oso oso oinarrizkoak, oso basikoak, imperfektoak zeharo, ze azkenean arlo batetan gaitasun desberdinak ditugu momentutik, ba asko kanpoan gelditu zaizkigu, baino nolabait kontzientzia hori ere larazi dugu ikastetxetara, ez? Eta irakaslea jada hasiko da gaitasun digital hoien inguruko ebaluazioa da behintzat fokoa ere jartzen eta behar duen garrantzia ematen. Bueno, horrekin batera eta pixkat ez soilik gaitasun digitalei lotuta, baizik eta etaziren aldaketa metodologiko kontestu horri lotuta, biltegi bat jartzen dugu martxan, etazi biltegia deitzen duguna, eta biltegi horretan, guri dagokionez, arlo digitalean, gaitasun digitalen arlotxo bat sortzen dugu. Arlo horren egituraketa da, DigiCom markoaren egituraketa berdina. 5 arlo, 21 gaitasun. Eta gero gaitasun bakoitzeko, egiten duguna da, zehaztu, maila desberdinetan jarduera proposamenak. Maila desberdinetan definiturik daukagun metaprofil horren arabera. Biltegia, biltegi ireki bada, biltegi honetan ez dago soilik gaitasun digitalen inguruko informazioa, badago ere, hori, esan dugun bezala, aldaketa metodologikoarekin zerikusia duten bestelako edukiak, bataldeak sortzeko teknikak, ikaskuntzako laboratiborako teknikak, erronken proposamenak, erronka adibideak, gaitasunak eta ebaluazioaren inguruko bestelako apartado txiki bat, baina guri dagokionez, ba, gaitasun digitalen kontestu izango genuk, ez? Aipatu duan bezala, 5 arloetan nolabait banaturik eta definiturik, eta arlo bakoitzean, ba, gaitasun, 21 gaitasun horiek definituak agertuko dira, ez? Akaso hontan, 1.3 informazioa bildu eta berreskuratzea izeneko gaitasun horretan, baditugu jarduera pare bat, maila ertainean planteatzen ditugunak, ba, interneteko helbide eta esteka interesgarriak eragoki eta ordenatuan gordetzea adibidez, edo ikasleak sortutako lanen proiektuen emaitzen, errepositorio edo portfolio bat sortzea. Zertaz ari gara jarduera horiek aipatzen ditugunean, zer da planteatzen dugun jarduera digital hori. Bueno, kasu honetan, jarduerak saiatu gara oso oso simpleak izaten eta aldala ateknologikoak, nola gaite esatearen. Ez gara sartzen sigla gehiagitan, bueno, ikusten duzu pantaian apiskat bai aipatzen ditugula elementu desberdinak, baina saiatzen gara ez lerrokatzen esparru bakarrean. Kasu honetan, zertaz ari gara, ez? Ba, interneteko helbideak edo esteka interesgarri horiek era egoki eta ordenatuan gordetzea. Azkenean gaitasunetako bat, bada, informazioa era ordenatuan izatea, jakitea informazio hori nun daukazu, nola daukazun antolatuta, eta pixkat horren bilagoa, ez? Eta nola antolatu dezakegu informazio hori? Bueno, ba, era desberdinak planteatzen ditugu. Kasu honetan, hitz egiten diegu, bookmarken inguruan, nola nabigatzaileari lotutako
elementuak diran, eta bueno, ba, bakoitza bere nabigatzailean lotu edo kudeatu ditzazken bere helbide interesgarri horiek edo elementu interesgarri horiek, ez? Eta jartzen dizkiegu, ba, esteka batzuk, ba, guk sortutakoa, guk sortuak ez diren esparru batzuetara, ba, kasu honetan Chrome Bookmarks, Firefox Bookmarks, Explorerran favoritoek nola funtzionatzen dute, edo Safarin iCloudak nola funtzionatzen duen, ez? Eta proposatzen duguna da, ikaslei proposatzea, baina da, adibidez, favorito edo bookmark horiek erabiltzen hastea. Baina haratago goaz, bestelako salto bat ere proposatzen diegu, ez? Oinarrizko maila bat izatetik, hau da bookmarkak erabiltzetik, ba, markadore sozialak erabiltzera, ez? Eta hor aipatzen dizkiegu, ba, adibidez, Delicious eta Digo. Eta bi horiek bakarrik aipatzen ditugu, jarduera nolabait ez komplikatzearen, ez? Bilatzen dugulako nolabait zerbait simplea, erosoa, irakaslearentzako erakargarria izan daitekena eta ikasleentzako, ba, eredugarri edo interesgarri izan daitekena, bere bizitza, ikasle bizitza, baina baita ere bere bizitza profesionalean, ez? Zein pertsonalean, noski. Orduan hor, Deliciousen ikusten duzuen bezala, ba, hainbat esteka interesgarri jartzen dizkiegu, Digon ere berdin, bideo tutorialak, manualak, estentsioak nola instalatu eta zer da proposatzen zaiena. Ez? Jarduera guztiek elementua daukate. Sarrera bat, kontekstualizazio bat, esteka interesgarri batzuk, nolabait irakasleak landu ditzan eta jarduera barneratu dezan. Eta hortik aurrera, zer egin, ez? Ba, aipatzen dugu, ez? Gure erronketan, informazio bilatze prozesu horretan, erronkaren 11 pauso hien barruan badago pausoetako bat informazioaren bilaketaren ingurukoa, ba, hor topatzen dugun informazio guztia, era egokian antolatzea proposatzen dugu. Nahi duten bezala, bookmarkak erabiliz edo markadore sozialak erabiliz. Neurri batean, irakaslearen eta inkluso esango nuke ikaslearen esku geratzen da pixkat hori guztia erabakitzea. Zer gehiago jartzen dugu fitxa hortan, ez? Ba, bueno, ba, ditxkompen ateratzen zaizkigun ezagupen adibideak, trebetasun adibideak, ulertzeko ze gaitasun ari garen lantzen jarduera honekin, ez? Konsultarako baliabideak da pixkat aurretik jarri dizkiogun elementu horiek, gehi bestelako batzuk, ba, kasu honetan jardueraren garapen azalpen bideo bat egin genuen, zuzeneko YouTube saio bat, bertan azaldu zitzaien nola landu jarduera hau, eta hori ere, ba, nolabait txertatzen dugu baliabide gisa, ez? Eta gero, ba, beste esparru txiki batzuk, non ze gaitasun lantzen ditugun aipatzen zaien, ba, 1.3 informazioa bildu eta berreskuratzearen gaitasun hori, maila ertainan edo aurreratuan, ertainan nolai bookmarkak, favoritoak erabiltzen baldin baditugu, era aurreratuan, ba, markadore sozialak erabiltzen baditugu, ez? Eta gero, eta zi kontestu horretan, erronkaren 11 pausoitan, nun ikusten dugun jarduera horrek enkaje eder eta simple edo nolait natural bat izan dezakela, ez? Eta kasu honetan, ba, informazioa lortu eta antolatu badago hor erronkaren pauso bat horrelako izena duena, ba, hor perfectamente hor kokatu dezakegu jarduera. Aipatzen diegu zenba denbora iruditzen zaigun beharko luketela guztia prestatzeko, ba, 20 minutu prestakuntzan, eta gero, ba, esteka interesgarria gordetzeko beharrezkoa den denbora, eta jarduera honen ebaluazioa egiteko galdetegi txiki bat ere hartzen diegu, irakaslei batez ere, ba, saldu diezaguten, arazorik zue izan duten jarduera haue lantzeko, edo, bueno, ba, ekarpenak jasotzeko, eta gero, ba, pixka pedagogia egiteko asmotan, ba, jabetza eta erabilpen balditzak zintzu diren, ez? Ba, kasu honetan, nik sortutako jarduera bada, eta Creative Commons lizentziarekin banatzen da, beraz, bueno, ba, nahi duenak hartu dezake, moldatu, berrerabili, beti ere, ba, atribuzioa eta izena aipatuz, ez? Orduan, jarduera guztiek egiturak eta berdina daukate. Eta konturatuko zineten, honek neurri batean ere eskatzen duela irakaslea gaitua egotea, ez? Baina nolabait proposatzen duguna da hemen, proposatzen duguna da irakaslea ikasleekin batera gaitzea. Irakasleak nolabait jarduera aurretik pixka lantzea, gelara eramatea eta ikasleekin batera bera ere, ba, bere burua gaitzea, bere burua nolabait trebatzea,
bookmarkak erabiltzen hastea, Diego edo Delicious proposatzen hastea edo erabiltzen hastea. Ezin dugu itxoin irakasle guztiak, guztiz trebatuak egotea gaitasun digitaletan, gaitasun digital horiek ikasgelan lantzen hasteko. Hori da guk honekin egiten dugun proposamena, ez? Nolabait irakasleak ere eginez ikasi modu horretan, ba bere gaitasunak ere lantzea. Argi daukagu, 21 gaitasun horietan, asko eta asko ja da gaituak izango direla, irakasle asko ja eroso sentituko direla, eta gaitasun nahikoak izango dituztela, gehiegi prestatu gabe, olako jarduerak martxan jartzeko. Baina badakigu ere, beste batzuk, eta 21 kompetentzia horietan, gaitasun horietan ere badaude batzuk, ba, denok landu beharrekoak, guztiok barne, eta proposatzen duguna edo planteatzen duguna da, honelako jarduera simpleen bitartez, gehiegi sakondu gabe gaitasunen inguruan inolako eztabaida sakonik burtu gabe, ba nolabait lehenengo urrats txikiak ematen hastea. Eta hau, nola antolatzen dugu, nola ordenatzen dugu, bueno, hau da pixkat jardueren proposamen hau lehengo ikasturtean burtu genuen lan bat. Eta pantailan ikusi dezakezuen bezala, aurten egin duguna izan da hau guztia ordenatzea, ez? Batetik jarri ditugu bost gaitasun arlo horiek, 21 gaitasunak, bestetik jarri dugu erronken pausoak, 11 pauso horiek, eta pixkat diseinaturik genitun jarduera horiek identifikatzen joan gera eta kokatzen bakoitza bere gelaskan, ez? Eta konturatu gara dagoeneko baitugula erronken pauso batzuk, bat, non ez daukagun jarduera proposamenik. Eta, bueno, ba, indarrak hor zentratu beharko ditugu. Eta konturatu gara ere, beste bi elementu nagusitaz. Batetik, baitugula gaitasunak jarduerarik o jarduera proposamenik gabe, zaila egin zaigulako edo zaila egiten zaigulako jarduerak identifikatzea gaitasun horietarako, ba, online hiritargoaren parte hartzearen inguruan, askok, esango zuen, ba, erresa da. Olako jarduera bate planteatzen da. Eta bai, erresa da, ziklo edo espezialidade desberdinetako jarduerak planteatzen da. Oso zaila da, edo zaila egiten ari zaigu, jarduera orokor bat planteatzea denontzako baliogarria izan daitekena. Eta ingurumenaren babesarekin, ba, beste inbeste. Eta gero, bigarren gauza ipagarria izango litzake, konturatuko zinaten bezala, segurtasun esparruko eta arazoen konpontzeko esparruko jarduera horiek, neurri batean oso-oso transversalak bihurtzen zaizkigula, ez? Erronkaren edozein momentutan landu daitezken jarduerak direla, ez? Azkenean segurtasunaren kontzeptu horregatik, ba nolabait bizitza osoan zehar mantendu beharreko jarrera eta mantendu beharreko hainbat arau ere badirelako. Eta horrekin batera zer egin dugu? Ba gure ikate pedagogoei aurten proposatu dieguna da lehenengo erronketan, hainbat gaitasun jada lantzen hastea. Kinela lagunda, kinela ditzen diogu gukoni, proposatu dioguna da, neurri batean, beharrezkoak ikusten ditugun lehenengo gaitasunak lantzen hastea, eta batez ere, erronkaz erronka errepikatzen diren gaitasunak, edo errepikatzen diren prozesuetan, erabili beharreko gaitasunak direlako. Informazioa miatu, bilatu eta iragaztea, erronka guztietan errepikatuko den prozesu bada, eta iruditzen zaigu lehenengo erronketan landuzkeo, interesgarria litzakela. Eta hor, baitugu pare bat jarduera planteatuta. Hitzgakoak erabiliz, formatu desberdinetako informazioa, bilatu adibidez. Edo, beste bigarrena, hitzgakoak erabiliz, bilaketa aurreratuak egin. Horrelako jarduera simpleak proposatzen ditugu. Informazio eta edukiak partekatzea, informazioa balatzea, kanal digitalen bitartez kolaboratzea, edukien garapena, azkenean edukien garapen hori ere prozesu osoan zehar eta ikasturte osoan zehar landu nahi dugulako, eta datu pertsonalen babesa ere garrantzizkotzat hartzen genuen lehenengo erronka hauetan jorratzeko. Hortik aurrera, hau da nolabait ikate pedagogoen joko eremua. Hau da, beraiek ikastetxeko irakasleekin landu beharreko esparrua. Proposatu dieguna ikate pedagogoi da ikaskuntza koordinatzailearekin biltzea, eta
eta ziko talde aktiboetan parte hartzea. Eta ziko talde aktiboetan parte hartzea, erronkak definitzen ari diren momentuan. Erronkak definitzen ari diren momentu horretan, IKT pedagogoak talde horretan egon beharra dauka, eta erronka horren definizioan, nolabait, jarduera proposamenak luzatu behar ditu. Irakaslei proposatu, banelako jarduera fitxa txikiak hartu, landu, eta garatzen jutea ikasleekin. Hori da, bere ardura. Eta hortarako, eskatu diogu, nolabait, lehen momentu honetan, lehen pauso hauetan, nolabaiteko, lehen aipatu dugun bezala, kiniela hori egitea, ez? Eta proposatzea edo guri esatea, pixka talde bakoitzarekin, ziklo bakoitzeko talde bakoitzarekin, erronka bakoitzean, zein gaitasun landuko dituen. Ez gira sartzen horren beste ze jarduera lantzen duen edo ze jarduera lantzen ez duen. Baiz, eta ze gaitasun lantzera dihoazten, zerri eman dioten lehentasuna. Hortaz gain, aipatu, jarduerak lantzearen ardura, lehengo ikasturtetik, pixkat gurea izan zen. Nolabait, teknikako lantaldearen, dinamizatzaile bat, ni neu, gehi hiru kolaboratzaile, hiru ikastetxe desberdinetako pedagogo digitalak. Badakigu ikastetxetan Jesukriston lanak egiten direla eta jarduera digital asko ere martxan daudela. Baina ulertu behar ditugu jarduera digital bezala. Eta IKT pedagogoen aurtengo beste lehentasun bat izangoa jarduera digital horiek identifikatzea eta guri ere helaraztea. Guk forma eman, fitxa formatu hortan hartu eta partekatu alizateko gainontzeko IKT pedagogoek, markatu pedagogo digitalek ere hartu eta erabilgarri izan ditzaten. Alegia, ez dela norabide bakarreko transmisio bat, baizik eta norabide desberdinetako transmisio bat izan behar duela. Eta beti ere informazioa egiteko erak trukatze horretan sakondu behar dugula, partekatze horretan sakondu behar dugula, kolaborazio horretan sakondu behar dugula, eta uste dugu eta zi kontestu horrek ere neurri handi batean laguntzen digula pixkat hori ere lantzen eta bultzatzen. Eta pixka laburrean, hau da, gaitasun digitalekin egin dugun lana, orain artekoa, esan eta zi proiektua bera, gaitasun digitalekin lan egiten ari garen guztia bizia dela, gaur erronken 11 pausoak bihar 12 izango dira segurenik, bestelako izen batzuekin, guk moldatu beharko ditugu gure jarduerak, moldatu beharko ditugu gure eskemak. Azkeneko hilabete honetan jarduera bat zapuztu intzaigu Google-ek funtzionalitate bat aldatu duelako ere. Baina, bueno, ulertzen dugu ingurune aldakor batetan bizi garela, eta ezin dugula itxoin, nola baiteko definizio edo marko perfektu hori izatera, eta gure apustua da, hori, eginez ikastea eta beti ere aurrera egitea eta martxan jarraitzea. Eta besterik gabe, eskerrik asko zuen arretagatik, eta hurrengora arte.